Urteko azken zenbakian, ohi bezala, urteko kulturaren balantzea jaso dugu. Bi artikulu nagusi ditu zenbakiak. Lehenik, Ismael Manterol arte kritikari eta irakasleak, artearen eta kulturaren inguruko hainbat hausnarketa egin ditu, eta Ainhoa Urien idazleak pandemiak areagotu duen ziurgabetasunaz eta prekaritateaz egin du gogoeta. Ondoren, 9 kulturgile eta idazlek kultur balantzea osatu dute. Alberto Balandriaran, Nora Arbelbide, Amagoia Gurrutxaga, Irati Agirrezkoelaga, Jon Basaguren, Estibalitz Ezkerra, Izaskun Arandia, Manes Agirre eta Libe Mimentza izan dira. Artikulu idatziekin batera, 8 artikulu grafiko jaso ditugu. Txakur Gorria, Dani Fano, Maitane Gartziandia, Maili Zumalabe, Aspi, Josebizki, Maite Kaballero eta Mikel Arraiotz izan dira egileak. Azkenik, jakinen liburugintza aztertzen jarraitzen dugu, eta oraingoan 2019ko liburugintzarena dakar. Eta kontrazalean, Dom Campistronen irudi ederra. Kultura debekatu digute, baina libertimenduak ez dira isildu.